Guardian enpresako zuzendaritzak adierazi die langile batzordeko kideei 171 langileak botako dituztela uztailean. Hori beteko balitz, enpresa honen eta historia zati handi bat joango litzateke pikutara hurrengo hilabetetan, ze Bilosa enpresaren ondorengoa izan da hau. Bilosa 1985ean sortu zen, izan zen Laudioko enpresa oso garrantzitsua, 1500 langile izan zituen, eta 1986ean erosi zuen Guardian taldea. Eta Guardian taldekoa izan zen lantegi hau 2012 urtera arte. Urte horretan hasi zen kotxe industriesen erosketa, 2017an bukatu zena. Dena den, 2012an bertan, greba mugagabea egin zuten hemengo langileek 120 behargin bota nahi zituelako zuzendaritzak. Langile mobilizazioek eta greba mugagabeak lortu zuten 120 kaleraketa horiek gelditzea. Baina, urterik urte, Guardianek murriztu ditu langileak lantegi honetan. 2010ean 850 ziren, eta 2020an Glavistako salmenta gertatu zenean 434 baino ez ziren. Glavistaren salmenta izan zen hain zuzen 2020an. Guardianek saldu zituen autoaizeten zatia, ekoizpen linea, eta Parter Capital funtsari eman zion, hain zuzen. Eta horrek, epe motzean, hain zuzen 2024ako ekarri zuen enpresaren porrota. 240 langile geratu ziren kalean eta egun paiktegian dago oraindik kasua. Gauzak horrela, sindikatuek salatu dute behin baino gehiagotan Glavistaren salmenta izan zela iruzur bat. Hain zuzen, Guardianek egindako iruzurra kaleratze guztiak ez ordaintzeko. Hori aintzat hartuta, galdera ugari pilatzen dira. Noiztik daki Guardianek itziko duela lantegi hau, nahita joan da geroz eta langile gutxiago izaten? 2012ko greba bezalako erantzun batek egiteko agian, plan berari erantzuten dio Autoglas Glavistaren salmenta eta ondorengo itzierak. Lantegia ixtea lortzen badu, zer egingo du Guardianek bere jabetzak dauden lantegi eta lursail guztiekin? Tamalez, hurrengo hilabeteak izango dira bereziki garrantzitsuak galdera horiek erantzuteko.